kalera. Kataluniako erreferenduna babestera. Argi izan genuen ariketa demokratikoa babestu behar zela. Herritarren nahia bozkatzea zela. Botoa emateko aukera bermatu behar zela. Getariarrok ere argi izan genuen hori. Eta horregatik nahikoa elkarteratze, estelada balkoietan eta kaserolada egin genituen. Gaur, urtebete beranduago, berriz ere, Katalan herriari gure elkartasuna adierazteko bildu gara hementxe, Getariako plazan. Urriaren batean, milaka euskaldun Kataluniako bozkalekuan izan ginen, lekuko eta babesle. Ez zaigu inoiz ahaztuko ikusitakoa. Jendearen determinazioa, kemena, buskatzeko ilusioa, antolatzeko gaitasuna. Indarkeriak sortutako amunduari aurre egiteko gaitasuna. Ahaztezina. Urriaren bata mugarri historiko bat da demokrata guztientzat. Mugarri hori posible egin zuten guztiei gure esker ona adierazi nahi diegu. Eta eskertzarekin batera elkartasuna erakutsi ere. Bereziki, espetxean edo erbestean daudenentzat. Aske nahi zaituztegu, eta aske ikusi arte jarraituko dugu elkartasunaren oihala ehuntzen. Etorkizuna hobea izango baita herrien arteko elkartasunaren gainean eraikitzen bada. Ez arete sekula bakarrik egongo, besarkada handi bat guztiontzat. Herritarrok azke sentitu nahi dugu, menpekotasunik gabe. Askatasun egarria dugu, herri gisa, kolektibitate gisa ere, azke erabakitzeko. 21. mendean, askatasuna eta erabakia elkar loturik dauden kontzeptuak dira. Askatasuna erabakitzea da, eta demokrazian erabakitzea askatasun eta burujabetza maila handiagoak eskuratzea da. Joan den urriaren batean, 2 milioitik gora lagunen bozkatzeko autua debeku eta indarkeriarekin geldiarazi nahi izan zituztenek helburu nagusi bat izan zuten. Demokrazia suntsitzea. Demokrazia katalana suntsitzea. Baina ez zuten lortu. Demokrazia herritarra nagusitu egin zen eta argi bilakatu zen. Orduan piztutako argia ez da itzali, piztuta jarraitzen du. Euskal Herritik eta Getariatik mundu osoaren aurrean adierazi nahi dugu herrien askatasun eta burujabetza asmoak pizturik daudela. Izan Katalan herria, Korsikar herria, Kanak herria, Eskoziar herria edo Euskal Herria. Ozen esan dezakegu, euskaldunok eta katalanek demokrazia eta burujabetzaren aldeko konpromisua eta mundu justuago baten aldeko gogoa konpartitzen dugula. Bide lagun garela. Elkar lagunduta bidea xamurragoa egingo dugu eta urrutirago iritsiko gara. Gure ezagun elkartasun hori piztuta mantentzeko konpromiso hartzen dugu. Burujabetza eta demokraziaren bidea argitu diezagun. Eskerrik asko.